dana da zer irabazi duen Arrigorriagak Sustarluzerekin. Da gaur egun ikusi ahal izan dugu hori, ezta? Zelan moldatu diren umeak, gazteak euskararekin, hor holtzaren gainean, zelan ekarri ditugun gure adinekoen altxor horiek, esapideak, herriaren berezko diren hitzak zelan ezagutzen dituzten, zelan uztartu ahal ditugun baliabide edo teknologia berriak lehengo hitzekin edo lehengo ohiturekin, hori guztia lortu dugu Sustarluze programaren bitartez. Orduan hori egongo espalitz, ez dut imaginatzen leku bat edo eremu bat hori lortuko lukenik, ez? Nire ustez, Sustarluze bezalako ekimen batean parte hartzea eta holako proiektuak bultzatzea benetan merezi du, ikasleak gehien bat edo normalean ez dute euskara lotzen, bakarrik lotzen dute euskara eskolarekin eta ikasketekin, eta orduan arlo akademikotik kanpo beraientzat zoritxarrez euskara ez da existitzen. Baintzat gehiengo batentzat, ez? Orduan, ikasleak hurbiltzea euskarara eta euskal kulturara modu interaktibo batean eta modu ludiko batean jolas baten bitartez, eta ondo pasatuz gainera, horrek ja bakarrik horregatik merezi dau. Lotzen dute apur bat, ikusten dute ondo pasatu dezaketela euskaraz, eta euren aisialdean bai egiteko moduko gauza bat dela, eta ez dela bakarrik ikastea. Urkarizoak gara, hau da igelak, eta igelak erreketan bizi diren animaliak dira. Gu talde laranja garela eta karramarroak errepresentatzen dugula. Guk talde gorria gara, hau da, kaskailuak. Kaskailuak ibaietako arrain txikiak dira. Gu gara talde urdina eta gure izena da arrankariak dela amu arraina. Eta bizi gara Nerbioko ibaian. Jolasa nire ustez aproposa da euskara gehiago ikasteko, eta nire ustez ez da lehiaketa, ez da bakarri lehiaketa. Nire ustez gehiago da ikastea eta euskara lantzea. Gehien gustatzen zaiguna da direla jokuak eta ikasten dela euskara, baina ikasten dela euskara modu divertigarrian. Niri gustatzen zait etxean praktikatzea eta egon naiz jolasten ia egun guztietan. Eta frogak batzuk zailak dira eta baina divertigarria. Dituenez hainbeste parte diferente, bakoitzarekin ikasten duzu gauza bat eta ez duzu ikasten bakarrik adibidez hitz baten esan nahi, adibidez ere bai ikasten dituzu argazti baten bidez zer den eta bertsoekin, eta oso divertigarria egiten zaigu. Euskara hobeto lantzeko eta ere ikusteko erabiltzen dugun euskara denez klasekoa, ere klase kanpo ere aldela dagoela euskara eta aldugula euskararekin jolastu. Jolasak eta kantak Sustarluzerekin, gure kultura landu aleginarekin, lagunekin ibili astirotarin, edonon beldur barik euskaraz hitz egin, edonon beldur barik euskaraz hitz egin.